Azkeneko urtetako dinamika beti berdina, gure kasuan gutxienez. Parkin badago, ez dakitxean, eta bat irten da, hor goian, eskuman ikusten zuzen kotxe bat. Eta kasualidadia bat irtez, kontontxe iritsi naiz, eta garazi ez da ondarekin, eta hola, zetako jonak ez amarrak eta laurten da. Lekuetan sarrera da parkatzerua, baina denboraz nahiko larri ikustu iritsi nire, eta dira eta partida, jokatu itxu. Abai, kotxek izu. Abai, gaizkean. Bai.
Maggi, Barula, Maggi, Maggi.
Ora dove?